Euskal Herria Bilduk denbora darama esaten, eztabaida politikoa altura politikoko eztabaida izan behar dela, mediokridadearetik aldendua, mediokritateatik aldendua, eta lokatzetik aldendua. Guretzat oso funtsezkoa da eztabaida politikoa, goi mailako eztabaida izatea, lehenik eta behin, eta bigarrenik, jendeak dituen arazoei aurre egiten dion eztabaida politikoa eta proposamen politikoa da EH Bilduri interesatzen zaiona. Zentzu horretan, azken adibidea etxe bizitzaren inguruan adostutako legea da. Gure ustez berriz ere frogatzen dena da Euskal Herria Bildu. Akordiotan dagoenean, gure herriak eta gure herritarrek eskubideak irabazten dituztela. Kasu honetan, etxe bizitzaren lege on bat adostu dugu, eta horrek ahalbidratuko du, bai EAen, bai Nafarroan, eta bai udaletan beste motatako etxe bizitza politikak egitea. Euskal Herria Bildu berriz ere frogatu du utila dela jendearentzat, baliogarria dela jendearentzat. Eta Euskal Herria Bildu berriz ere frogatu du akordioak egiten dituenean ez duela pentsatzen sigla politiko batean, baizik eta jendean. Zer eta gu heltzen garen akordioak dituzten ondorioak ez dira EH Bildurentzat, ez dira gure militantentzat, ez dira gure afiliatu ero botoa ematen dutenentzat, dira jende guztiarentzat. Berdin da ze bozkatzen dute, berdin da bozkatzen duten ere. Etxe bizitza eskubidea, denen eskubidea da, eta beraz gu horri bide eman diogu.